Zure etxea, era original batetan apaintzea pentsatzen ari zara, baina ez daukazu gogorik zentimorik ordaintzeko. Apuntatu, Ekomoda Green moda berrira. Eta orain arte zakar bezala ikusten zenituen gauzekin, osagarriak eta altzariak sortu. Inguru giroa geroz eta presenteago dute joera berriek, eta gazte sortzaileek beraien imaginazioa mundu iraunkor baten zerbitzura jartzen dute. Emaitza harrigarria da, ikusiko duzu. Boteia, gurdiak, oihalak edota maleta zaharra kontainerretatik hartuta, zure etxeko apaingarriak bihurtu daitezke imaginazio pixka bat erabiliz gero. Zer iruditzen zaizkizu interneten bilatutako adibide hauek? Momentu arte zakarra ziren objektu hauekin diseinuzko altzairuak sortzea posible da, eta honena, hauetako diseinu asko merkatuko hitak bihurtu direla. Green deituriko moda berri honek birziklapena baloratzen du. Zakarrak eta sormenak bikote ezin hobea izatea lortu dute. Animatu eta apaindu birziklatu.